Jazta, oso ongi, jazta. Urduritasuna kendu dugu, horixe ikastolan gaude eta mintzen nire ikasle berriak. Nire eskuinaldean... Intza. Eta nire ezkerraldean... Martin. Oso ongi, Intza eta Martin. Zein animaliak erabiltzen du GPS naturala? A. Txerriak, B. Erleak, C. Sugeak. Berleak. Gure Intzak esaten du B. Erleak. Ze goxua izaten den eztia, ez da erleena. Gustatzen zaizu eztia? Neri pila bat. Hala izangote da, erleak aldu GPS naturala? Bai, halaxe da, oso ongi. Bai, eguzkiaren posizioa erabiltzen dute erreferentzia gisa. Zenbat dakizuen? Martin, txapeldun. Zein kolorekoa da Euskal Herriko ikurrina? A. Horia eta gorria. Bai. B. Gorria, berdea eta zuria. Eta C. Gorria, horia eta beltza. B. Gorria, berdea eta zuria. Martinek tita batean esan du B. Gorria, berdea eta zuria. Hala izangote da. Bai, halaxe da. Bai alduzu etxean ikurrinaren batera. Ba, muez, endet kamiseta eta galtzak eta galtzak. Euskal selekziona, eutxo horreri. Gora Euskal selekzioa. Intza, zuretzat. Nik Cristobal Colón izena esaten badizut, nori buruz hitz egiten ari naiz. A. Detergente bat da. B. Amerika aurkitu zuen nabigatzaile bat izan zen. Eta C. Abeslari bat izan zen eta bere kantu famatuena un colón, medio colón, dos colones, medio colón. D. Abeslari bat izan zen. Bai. Ez! B da, bai. Amerika aurkitu zuen nabigatzaile bat izan zen. Lasai. Lasai, oso ongi bez, horrela berda, lasai, ez da zer pasatzen. Entzun ongi musika nota hauek. Do, re, mi, fa, sol, la. Zein falta da? A, U, B, si, C, tro. B. Si. Martinek esaten do, re, mi, fa, sol, la. Si, bai! Oso ongi, si, zugazanakin baita ere. Zein herrialdetan sortu zen sushia? A. Japonian, B. Tolosan, C. Turkmenistan. A. Japonia. A. Japonian esan dut ita batean. Gustatuko litzaizuk egun batean probatzea? Nik gonbidatuko. Hiruak joango gara egun batean sushi probatzea. Bai! Japon, oso ongi. Martin, musika gustatzen zaizu? Asko. Asko, ea asmatzen duzun zein kanta jotzen ari naizen nik, bai? A. Danza maduro, B. Danza kuduro, eta C. Danza con el burro. C. Danza con el burro. Danza kuduro! Oh, bera, danza kuduro! Baina berdin da, izan daiteke eta beste kanta bat ateako dugu, danza con el burro, berdin da. Bikain atera duzu, horrek zer esan edu, jakintasunaren domina hementxe dakazu. Jarri zuek, jarri jakintasunaren domina, Intza. Txaloak ere merezi dituzue. 0-tik 10 zenbat? 10 egingo ditugu.